Bueno, egunon, mila esker guztioi, onaino hurbildu izanagatik. Bueno, lehenik eta behin, gure elkartasuna agertu nahi diegu gaur goizean atxilotutakoei, sortuko laukide dira, zuzendaritzakoak, haietako batzuk. Elkartasuna esan bezala atxilotuei eta haien senidei eta lagunei, eta nola ez, haien berehalako askatasuna exigitu nahi dugu. Hasteko eta behin, irakurketarekin hasteko, guk nabarmendu nahi dugu zein kontestutan ematen diren edo eman diren atxiloketa hauek. Beste behin ere, kontestu horrek nabarmen uzten duelako zein den edo zeintzuk diren atxiloketa hauen azken helburuak edo benetako helburuak. Kontestu hori da, kontestu bat edo testuinguru bat zeinetan Euskal Herrian inoizko konsensurik handiena eraiki den dispersioaren kontra, politika penitentziarioaren errotiko aldaketa baten alde. Kontestu hori da, alaber, kontestu bat zeinetan Espainiar estatuan, eratu den gobernu bat, independentismoak edo independentismoaren parte batek bederen ahalbidetuta, gobernu bat zeinak aitortu duen Katalunian eta beraz, edo ondorioz, baita Euskal Herrian ere, gatazka politiko bat dagoen, zeinari konponbide edo aterabide politiko eta demokratiko bat eman behartzaion. Kontestua hori da, eta gure ustez esan bezala, kontestua hori izanik, horrek nabarmen uzten du, zein den, nolabait, operazio honen, atxiloketa hauen, eraso honen, benetako intentzionalitatea. Eraso honen atzean, atxiloketa hauen atzean, ez dago inolako logika juridikorik, ez dago alakorik. Eraso hau atxiloketa hauen izaera politikoa eta soilik politikoa da. Eta esan bezala, zuzenki lotuta daude, ezker abertzaleak konkretuki eta independentismoak oroar, zabaltzen lagundu duen egoera politiko berriarekin, edo zabaltzen lagundu duen kontestu politiko honekin. Azken batean, atxiloketa hauek badira, saiakera berri bat, estatu sakona deitzen dugun horren aldetik, ultraeskuin, polizial, judizial eta mediatikoaren aldetik, eskenatoki hau baldintzatzeko, eskenatoki hau lokazteko, eta azken batean, eskenatoki hau, edo guk behin baino gehiagotan esan dugun bezala ez, aukera leio hau ezintzen edo isten saiatzeko. Azken batean, bagaude, estatu sakon baten aurrean, ultraeskuin, polizial, judizial eta mediatiko baten aurrean, zeina saiatzen ari den gatazkaren ondorioen edo gatazkaren arrazoien beraien edozein konponbide aukera ostopatzeko prest edo ostopatzeko asmoarekin, ez? Hori da, azken batean, atxiloketa hauen eta operazio honen azken helburua. Garaian, askotan hitz egin dugu honen inguruan, saiatu ziren ezker abertzalearen estrategia aldaketa edo aldaketa estrategikoa galarazten, saiatu ziren hori saboteatzen. Ondoren, estatu sakon hori, ultraeskuin judizial, polizial eta mediatiko hori, saiatu zen eta erakundearen desarmea galarazten, eta baita eta erakunde horren beraren nolabait urtzea edo desegitea ostopatzen. Eta orain, estatuko estolderia hoietatik, saiatzen ari dira, esan bezala, egoera eta eskenatoki politiko berri hau lokazten, ostopatzen, baldintzatzen, eta azken batean saboteatzen, ez? Ongi etorriena, horretarako aitzakia merke bat baino ez da, aitzakia hutsa Kataluniaren kasuan, Torra presidentearen kasuan, ez, lazo horiena, edo pankarta, famatu hori, bera, irregularki eta ilegalki, ez, generalitateko presidentetzatik, kentzen saiatzeko aitzakia huts bat izaten ari den bezala. Edo eta Junkerasen kasuan, ez, Supremoaren erabaki hori, Junta Elektoralaren aurretik, Supremoaren ondoren, investidura bera, ez, Madrilen eman zen investidura, baldintzatzeko, oztopatzeko eta lokazteko saiakera bat izan zen bezalaxe. Baina azken batean, esan bezala, ongi etorriena, aitzakia huts eta merke bat baino ez da.
Helburua lehen aipatu dudan beste hori da, ez? Labur bilduz, bagaude, edo parez pare duguna da, estatu sakon bat, edo zer egiteko prest dagoena, esan bezala, aukera leio hau zapuzteko, ez? Edo zein egiteko, edo zer gauza egiteko prest dagoena, azken batean, ez? Bai Katalunian, bai Euskal Herrian, oza, gatazka politikoaren soluzio politiko baterako, ez? Aukera huts bat, ez? Izan daitekeen hori, hori, zapuzteko, oztopatzeko eta aldala ezintzeko. Honen guztiaren aurrean, deialdi bat egiten diogu, edo deialdi berri bat egiten diogu, klase politikoari oroar, herri honetako klase politikoari, eta gizarteari, erantzun diezaion atxiloketa hauei, erantzun diezaion eraso berri honi. Interferentzia, nola baite, extrapolitiko honi. Nola, bada, sustatzen jarraituta, bultzatzen jarraituta, sakoneko soluzio politikoen, soluzio demokratikoen aldeko aldarria eta aldeko konsenso hori, ez? Azken batean sustatuta, bultzatuta, Euskal Herrian bizi dugun gatazka politikoaren bai nolabait ondorioen eta bai arrazoien beraien konponbide politikoaren eta demokratikoaren aldeko aldarria. Azken mezu bat ere bidali nahi dugu kasu honetan estatu sakon horri, ultraskuin, judizial, polizial eta mediatiko horri, gaur goizeko atxiloketa hauen atzean dauden horiei. Eta da, pentsatzen baldin badute Guardia Zibilarekin edo Audientzia Nazionalarekin lortuko dutela ezkera bertzalea eta oroar independentismoa bere hausnarketa politikotik, bere konpromisotik eta nola baite bere arduratik milimetro bat ere mugitzea, da ez dutela ezer ulertzen. Ez dutela, ez ezkera bertzalea, ez independentismoa ezagutzen. Jarraituko dugulako, orain arte bezala, esan bezala, gure hausnarketa horretan, gure konpromiso horrekin, eta gure ardura horrekin sortzen lagundu dugun eskenatoki hau, aukera leio hau, probesteko, eta ahal bait gehien nola bait probesteko.